Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Altzagarratera etorri gara. Janire Aranzain musikariarekin egin dut hitzordua esan ezin egitasmoa ezagutzeko. Pasaren urtean erretratu bat disko argitaratu zuen, eta berarekin bildu gara diskoa ezagutzeko. Gaur, gurean, esan ezin. Ulertzeko eskatu nizun, txanik oraindik ez dut ezer ulertu. Baina iritsiko da bihurgune bat amildegi honen erdian. Opa, Janire, hemen elkartu gara, Altzagarrateko leku eder honetan, argitaratu duzun erretratu bat diskoa ezagutzeko, baina hori baino lehen, hastapenetara joango gara. Noiz abiatu zenuen musikabidea? Opa, txaldeon. Izango dira lau bat urte esango nuke, 2020an hasi nintzen, ez igual oso kontziente musikaren ibilbide honetan, musika eskolan Uriol Flores ezagutzeakin batera, eta poliki jundia gauzak gertatzen, eta bintzat epe txikitxo hori, lehenengoa, aurreko urtean kaleratu nun erretratu bat lehen lan luze hori, eta nik uste jundiela gauzak gertatzen polikinaka, eta horrek ere eman didala alako bidea, gauzak ere etorri bian bezala nahiko modu lasaian gestionatzeko, disfrutatzeko ere bereziki, eta gara zara matela denbora gehiagi ere hontan, baina oso gustora gertatu zaizkian gauzekin eta eskertuta ere. Normalean, jende gaztea elkartzen da beste hainbat lagunekin taldeak osatzeko, zuk zure bidea abiatzen duzu, bezala, bakarlari antzean, eta gero denborarekin bide lagunak bilatzen duen zara, ez? Bakarka hasi izana bazala bizka, eta musika eskolan, gitarra klasetara jutearen akaso emaitzatako bat. Eta egia da, bakarlari modura hasi nula bidea, bizkat nire proiektua edo pertsonala zala sentitzen nulako, baina egia da bakarrik ere ez nintzala aritu, eta hasiera horietan Uriol bera bazala proiektuko beste kide bat gehiago ere bai. Zuzenekora diskoak eramaterako garaian, bai sentitu nula behar hori banda formatura salto egiteko. Azkenean, zure proiektua izan ere, topatzen duzulako jendean nolabait partekatzen dituena zurekin gauzak, sinisten duena ere zuk nolabait sortzen duzun horretan, eta hori respetu oso politia dela. Eta, esan ezin bezala eta ulertzen zara, eta argitatzen dituzu diskoak, ez? Bai, hori da, nik egia da musikan hastearena ez neukela bat ere argi, baina bai lehenengo momentutik oso argi ikusi nun astekotan zerbait egiten hemen izen horren azpian izan behartzula, segun niretzako musika izan zen garai horietan bereziki. Akaso beste modu batzutara esateak kostatzen zitzaizkidan gauzak azaltzeko edo kudeatzeko edo ulertzeko nolabait modu bat eta bide bat izan zen da oraindik musika. Beraz, ni hortan asterakoan ere argi neukan izen horren azpian izango zen. 2021 urtean argitaratu zenuen lehen diskoa, disko txiki bat zen, aurkezpen txartela bezala erabiltzeko ezin egokia. Izan zen bide oso, ez ezagun bat niretzako, nik ez neukan idearik ez konposizioan, ez zertzan disko bat grabatzea, ez nola grabatzen zen, ez estudio baten lau egun pasatzeak zer suposatzezun, nola itezan dena. Eta izan zen, kantuak sortzearekin batera oso modu paraleloan izan zen, ikastea ere ze suposatzen duen, musikaren munduan egoteak, abesti batzuk grabatzeak, estudioan jendearekin orduak partekatzeak, eta epe horren izenburua aireratzen bazala zerbait oso bizipen pertsonaletatik antiraka sortu nuen zerbait. Akaso nik uste izan zela ere, musikaren ibilbide hortan lehenengo pausoak ematearen isla moduko bat edo izena aireratzen, musika munduan ere bere lehen pausoak ematen dabilen pertsona horren kontzeptua ere oso ondo laburbiltzen duela diskoaren izenburua. Musika sorkuntzan gitarratik abiatzen duzu, gitarra eta ahotsa dira zure lanabesak, etorri nabari da lehen konposizioetan, ez? Normalean eta bereziki hasiera horietan izan zen seguno. Bazan niretzako nolabait nire oinarri musikala. Ni beti izaten dut ez naizela oso musikari teknikoa, ditutela solfeoko ikasketa oinarrizko horiek, baina oso umetan ere hartutakoak, eta gerora naizela musikari bat asko sortzen duena beti intuiziotik eta asko oso modu bizteral batean, ez? Eta orduan niri normalean lehenengo konposatzerako garaian
gorputzak eskatzen didana beti da gitarra eta ahotsera hastea. Adibidez bai igual bigarren diskora begira aldatu dela hori eta saiatu naizela ere beste gauza batzuk probatzen eta akaso gaur egun ordenagailuak ere tresna asko ditu sampleen mobidekin eta midiaren kontuekin. Eta bai saiatu naizela ere bide hauek probatzen eta bide hauek hartzen, baina normalean gero beti sentitu behar izan dut, kantu bat akaso igual bukatu eta bukatu bezain pronto gitarra eta ahotsera jo eta sentitzea hor banagola ni ere ez. Eta bai, kostatzen zait asko hortikan aldentzea eta separatzea. Eta erosoen beti ahotsa eta gitarrara sentitzen naiz. Zure parean duzun telebista itzalita zen, ingeradan ikusi duzu zure itzala itzaltzen, argia eta iluna dena berdina zen, ta beste behin isilik erori zinen, ta orain hemen Izan daiteke musikalki pop giroak lantzen dituzula zure kantuetan, bai diskoan aldaera ezberdinak, baina nagusiki esan daiteke pop kantak direla, ez? Bai, hori da. Egia da etiketa musikalena edo estilo musikalena pixkat ere askotan, eta gaur egunak aso igual mugak ere, edo mugak jartzeak ero eta komplikatuagoa izaten dela, eta pixkat denetikan edaten degula. Baina bai, ni nire referentzia musikal printzipalenak ere popa dira, eta hori ere evidentia dela, gero sortzen duten. Horretan ez du beti ala izan beharrik ez, baina ni beti oso popzale izan naiz. Eta naiz eta nik uste denborarekin ere, azken gortetan akaso beste referentzia musikal batzuk ere oso ondotikan eta oso gertu sentitu izan ditut, eta akaso bigarren disko honetan hori ere pixkat islatzen da, baina bai, nik uste popetikan urruntzea esan ezin, ez dakit ez dut irudikatzen egia esan, eta bai, bada estilo bat markatzen duna ere neurri batean gure proiektua musikalki, eta ere gustatzen zaidana noski. Esango nuke zure kantuetan dagoen indargune nagusi bat, zure ahotsa dela, zure ahots registroak eta nolako gaitasuna daukazun kantu bakoitzari emateko behar duen ahotsa, hor ere badago garapen bat lehenengo diskotik erretratu bat diskora, ez? Egia da nik ez ditut da kantu klaseak jaso, eta lehenengo diskotik bigarrena ere ez ditut klaseak jaso. Baina bai, nik uste dela besterik gabe bideak eta esperientziak ematen dizkizu ezagutza berriak, eta zure ahotsa ere eta zure kantatzeko modua aldatzen dela, eta hobeto ezagutzen duzula ere zure burua, eta kantu bakoitzak ere eskatzen dizkizura norabide batzuk jarraitzea edo beste batzutara jotzea. Bai mantentzen dela bietan abesteko edo nundikan abesten duzun hori mantentzea, niretzako beti izan dela oso garrantzitsua, eta uste nabaritzen dela nire kantakeran edo abesten dutela beti alako betakit. Ez da tristura beti, baina bai, alako melankolia batetik eta kostatzen zaidala hortik despegatzea, baina bai, esango nuke badagoela aldaketa hori ere nire kantakeran. Koroetan ere lan askoz gehiago indegu disko honekin, eta estudioan denbora asko pasa koroak lantzen, koroak egiten niretzako bazan koroena, mundu berri bat ez, baina bai. Akaso hainbeste ez da garrantzia, baina ez niola igual hainbeste atentzio prestatzen eta beti igual buruan neukala gehiago ahots printzipal bat eta tiro horrekin aurrera. Baina bai, beti jun naiz bide berriak probatu nahian eta ahotsa ere izan da bide berriak esploratzeko beste instrumentu bat gehiago azkenean. Eta bai, izango nuke ere registro berrietan ausartu naizela eta gure niretzako pozgarria dela. Askotan gauza berriak ere egiteko grina hori sentitzen duzulako eta beti leku berean egon nahi ez duzulako. Hartu gabeko kafeak aspaldi oztu dira, ez pentsau denik bizitzaren magia. Diozun bitartean badoa eta
bizi erdia. Edo akaso ia guztia. Hitzak dira beste punto importante bat disko honetan. Lehenengo diskoa aipatu zenuen nahiko autobiografikoa izan zela. Bigarrenea ere baira gai pertsonalak, baina gai unibertsalak ere ez, zuri gerta zizkizunak, baita beste edon hori ere ez. Bai izango nuke orain ere egia dela, diskoak ja badula denbora bat, eta konturatu naizela ere, akaso nik uste baino gehiago daukela diskonak ere autobiografikotik, baina bai nabaritzen dutela nik aldaketa bat. Ez dakit akaso igual hitzetan bertan, baina bai igual hitzak lantzeko begiragan ere uste dut, badaudela idatzita modu edo esperientziak kolektiboago batetik. Eta hori, azkenean diskoak aipatzen duen erretratu hori egitea, hori nire inguruan mugitzen zen guzti horri. Ez gero egia da, hori kanpoan eta inguruan gertatzen den dena nolabait denok daramagula gure etxeetara, eta barruan ere da barrutik asko dula, baina bai nik sentitzen dut konposatzerako garaian eta idazterako garaian disko hau bai jarri naizela eta egon naizela askoz gehiago kanpora begira. Bakarka abiatzen duzu zure musikabidea, kantautore gisara edo, etxean egindako zirriborroak kantu bilakatzen dira, eta gero kantuiek bandaren laguntzaz osatzen dira kantu bezala. Bandaren parte hartza diskoan garrantzitsua da, esan daiteke ere, bakarka hasitako kantak borobiltzen direla talde eran, ez? Hasiera batetik nik uste badaudela nolabaiteko bi etapa, ze kantu batzuk diskoa grabatu baino lehen, inkluso disko zaharrako jiran ari ginean, ja jotzen genitun, ez? Eta garai hortan oraindik Jerai gurekin zion gitarrista modura. Orduan, diskoan sorkuntza prozesuan egon dira alde batetik Inigo teklatuan, Arri baterian, eta gero Jerai zati batean eta Ander bestean gitarretan, eta gero ni akustika eta hotxetan. Eta gero diskoa orkesterako garaian sartu da Imanol Rubio gitarran berriz. Eta hori nik uste musikalki eta sorkuntza prozesu batean jendearekin gauzak partekatzeak ditula bere alde onak eta bere alde txarrak, baina nik uste guzti honen gainetik hasieratik nerekin esan ezinen egon dian pertsonakin beti oso eras konektatu dutela zentzu pertsonalean ere, eta uste hori izan dela gure alde egin duen zerbait beti. Unaino iritsi zaren ulertzen, pausoak oitzan neurtzen, ustez galdutako trenak zenbatzen, zenbat aukera merezi dituzte ametxek. Zenbat aukera merezi dituzte ametxek. Bideak esan dizu hau ez dela, uste zenuena, ez da nahi zenuena, zarena, besterik ez. Grabaketa Lezoti estudioetan burutzen duzu, eta Maialen bestaldean Gorka Urra soinu teknikari bezala. Nik ez nuen ezagutzen Lezoti estudioa, Gorka Urra bera ere ez. Eta nire talakide batzuk bai aspalditik ezagutzen zutela, eta estudioan ere izandakoak zian. Eta hori, zer grabatu genuen bertara junginean, estudioa ezagutu genuen, Gorka Urrarekin pixkat nondik onbideratu nahi genuen. Eta jeda, hasierako momentutik estudioa bera nire asko gogorazte zian, atzagadateri, ze behar dago baita ere olako mendizka, ez mendizka, baina bai hola pixkate olako paraje moduko batean. Eta niri horrek asko gogorazte zian nire etxea, eta niretzako hori bakarria izan zen aldeko puntu bat. Eta gero Gorkak ere hasieratik konfiantza handia eman zigula, eta oso ondo ulertu zuela pixkat gure proiektua edo gure bidea eta gure helburuak ere eta musikalki ere zein zian, eta pixkat bere papela ere zein izan zitekeen, eta nola lagundu altzigun, ez? Eta bai, nik uste oso bidei polita izan dela, ze denbora desente basaiagu estudio horretan esan behar da. Eta bai, eta denetik egin dugu eta buelta asko gauzei, eta nik uste olako gauzak ere tokatzen dianean, behar dezula nolabait gustora sentitu. 10 kantu bildu dituzu erretratu bat izeneko diskonetan, eta tartean bai hainbat lankidetza, esaterako Jerai zurekin taldean ibiltzena, Olai Ziarte edo zure kuadrillako lagunak ere. Bai, niretzako musika egitearen gauza ez balin bada dena, importanteenetako bat, da
nondik egiten duzun musikan, nondik sortzen duzun, eta gero sorkuntza hau gero zeinekin partekatzen dituzun, ez? Eta nik uste diala hiru kolaborazio oso argi, nik pixkat musika nola irudikatzen duten, ez? Askotan kolaborazioak egitearen etxean gauz ideia edo arrazoi asko egon daitezke, eta niretzako hiru hauetan denak badia oso zintzoak eta oso egiazkoak kolaborazio hauen atzean dauden asmoak. Eta jeraiena izan zen kasi-kasi, eske nahi gabe, ze kanta hau bazan, disko zarrealekin jiran gabiltzanean jotzen genuen kanta horietako bat, berak ja abesten zuena kantu hau, bazeukan arkoro bat hasieratik niri txoratuta utzi ninduna, eta nik esaten nion, taldea utziko zenun, baino badakizu kanta hau gabe ez degula grabatuko, beraz, hori izan horietako bat, kuadrillakoena, izan zen nik ere hasieratik oso argi izan nuen zerbait, haiei kantu bat idatzi eta nola etzian baiek egongo biskataien ahotsak jartzen, eta haiek ere oso pozik hartu zuten, eta azkeneko kolaborazioa, justu azkeneko kantua dela ere Olaiarena, izan zen sorpresaz iritsi izan zerbait, ze kanta hori etzegon hain argi diskoan egongo zela, izan zen kantu bat bukaeran etorri zana, eta kantu hori sortzen nebien bitartean, izan zen baita ere oso batera dokako kontzertu berezi hori berak gurekin ebaztu zula kantu bat, eta kontzertu horren baita miskat berarekin izketan egola bializian WhatsAppeko audio bat, eta WhatsAppeko audio hortan esaten zidan esaldi bat, ez? Kasi dena espalin bada, kasi dena hori da. Eta pixka dali nintzen kantua idazten belunduei buruz eta askon markatzen zaituzten gauzei buruz, eta audio hori izan zen askon markatu ninduen gauza horietako bat, ez? Eta hasierako momentutik esan nungoa, zatitxo hori uzten badigu eta berak nahiko balu sartuko dugu hemen. Eta bai, izan da hori, ustekaban etorri da nolako kantu bat eta bidaia oso berezi batekin ez bakarrikan Olaiaren zatiagatik, ze baditu kantuak ere beste referentzia musikal, niretzako oso bereziak dian referentzia musikalak, eta bildu ditugu ordenak belundu modura. Eta bai, nik uste dela hori, kantuak egitearen gauzarik politenetako bat, kantu hauek hori miresten duzun eta maite duzun jendearekin egitea. Erretratu bat egin du, ez daukat argi nor den esaidazu, nizu haiek edo akaso gu. Erretratu hau egin dut. Zara eta gehiegi azken aldian, Diseinu ederrean jantzita dator erretratu bat diskoa, nola izan zen ideia eta nola gauzatu zen. Errepikatu dut ere formula horreko diskoan bezala nire kuadrillako maili eta saioak egin dutela diseinua. Eta nik oso argi neukan haiek egitean nahi nula, ze lehenengo diskoa pixkat niretzako ere diseinuan munduari bazan zerbait oso ez ezaguna, eta azkenan ez duzuna kontrolatzen ez, eta haiek hasierako momentutik lehenengo diskoan ere oso ondo ulertu zuten pixkat nik askotan esaten ez ditudan gauza hori denak haiek ezagutzen autelako ere, bakite oso ondo nola islatu hori dena ez, eta bigarren disko honekin ere hori gertatu zen. Zoriontsuago ezin dut egon ez da ere, zen nik uste badala beste adibide bat ere, musika ez da laukarrik musika, baizik eta musikak suposatzen dituen beste adar guzti horiek ere konfiantzazko jendearekin egitea, eta egiten ari zeran eta sortzen ari zeran horrekin bat egiten duen jendearekin egitea, eta ulertzen duen jende horrekin egitea. Nik uste ez dagoela olako jende baina proposagorik sortzen dezun horri nolabait irudia jartzeko. Eta gaina uste ikaste ditutela gauza asko, ze askotan igual ezagutzen ez dezun zorbait da diseinuaren mundua, eta bai, oso pozik, ze uste islatzen dutela oso ondo ere kantuetan dagoen hori. Esango nuke, zu bezala gaur egun badirela hainbat sortzaile bidea egiten, gazteak eta horietako asko eta asko emakumeak, hor badago Laien Ziarte, hor badago Intza, Akaleia, beste hainbat eire bezalakoak esaterako, bakoitza bere musika eremuan, baina gauzak egiten, gauza interesgarriak egiten eta musika bidea egiten, ez? Ba, eta nik uste dela denok ere bizi dugula hau dena nahiko ondotik, ez? Eta uste askotan igual elkarrengandik ere asko ikasi, ez dakitan ikasi, baina bai, askotan igual preokupazio eta zailtasun ezberdinak izan ditzakegula bidean. Eta nik uste, edo nik sentitzen detalako babes handi bat elkar ezagutzen dugunean,
bideak jartzen dizkigun aukera ezberdinetan topo egiten dugunean, eta kontzertuak edo dudan alakoa partekatzen dugunean. Eta nik uste dela super importantea hori, sentitzea nolabait, akaso zure egoera berdinean dagoela beste norbait, eta musikaren bidea hautatu dugula nolabait denok, ez igual modu berean edo bakoitzak akaso igual arrazoiak fikat ezberdin du daitezke ez, baina oinarrian akaso gauza oso berdinengatik aukeratu dugula bidea eta zauri asko partekatzen ditugula seguruenik. Erreferentak izatea ere beti ere dela oso garrantzitsua ez, eta bereziki erreferentak hain gertu izatea eta hain gertu sentitzea bereziki. Eta nik sentitzen dut bintzat hori gertatu zaidala musikan hasi nintzenetik, eta bada beste gauza bat ere asko pozten hauena. Bukatzeko, azken galdera, hemendik aurrera, zer gustatuko litzaizuke gertatzea? Bauda nahiko lasaia daukau eta esan alde batetik, orain arte ez da izan orain erokeria, baina eskertzen da ere da pixka lasai izatea. Eta gero esan gogotsu jau dazken, oraindik denbora falta da, baina gogotsu dazken negurako ze baditu gira lotuta kontzertu batzuk. Eta bereziki proiektua irudikatzen dut barrukaldean ez, eta uste erretratu hauek ere barrukaldetik ere asko dutela, eta oraindik ere badaukatola bereziki gogoa zuzenekoak ematea barrukalde hauetan. Hau iristeko gogotsu eta gauza asko gehiago ez, bideak ekartzen duena ere beti ongi etorria, orain arte gauza politak ekarri dizkigu, así que horrela jarraitzen badu denak, ez da gutxi. Janire, gozatu dugu erretratu bat diskoarekin, gozatu ditugu ere eskainituzun kontzertuekin, eta aurrera begira emango dituzun pausoen zain, bidean topatuko gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, plazer bat.